Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongetorri guztioi. Abenduaren 17 dugu gaurkoa, astelena, eta kultura izango da gure gaurko programaren ardatza. Asteko lehendabiziko elkarrizketan dantza pelikulari buruz hitz egingo dugu. Estreinatu egin zen zinemaldian, baina publiko orokorrarentzat 21ean izango da. 21ean, baina hori bai, aurriz estreinaldi bat izango da 17ean. 17ean, Telmosnal zuzendaria izango da gainera han, gero solasaldi bat egiteko tartea izango delako. Baina gero elkarrizketaren tarte horretan xehetasun guztiak jakingo ditugu. Euskal dantza, izenburuak dioen moduan, aztertzen edo irudikatzen dira, oso irudi politekin gainera, folklorea ere hor dago, giza evoluzioa ere, gero jakingo dugu gehiago. Eta jarraian, bigarren elkarrizketa batetan, musikan zentratuko gara edo izango da kasu horretan protagonista. Lurpekariak musika taldea diska berria du, kaleratu egin du, atzo Karrikirin aurkeztu zuen eta gaur Xaloan egingo dute. Baina lehendabizi goazen efemerideekin. Kaixo, hauek dira abenduak 17 astelenak utzitako titularrak. Mugikortasunaren, energia eraginkortasunaren edo bide segurtasunaren inguruan Smart City irtenbideak proposatzen dituzten 6 proiektu teknologiko testatuko dira 2019 urtean Iruña hirian. Smart Iruña Lab programak bizi kalitatea hobetzeko eta hiriko garapen ekonomiko eta soziala sustatzeko aukeratu ditu. Iruñeko udalak 540.000 euro inbertitu ditu 125 jarduera antolatzeko herritar guztiek eguberrietaz kalean gozatu dezaten. Musika, antzerkia, jolasak, kirola eta adin guztietarako lantegiak. Pasatako ostiralean Gazteluko plazako artisau azoka Gabonetakoa inauguratu zen eta aste honetan hiriaren erdigunean kokatu den atari zabaleko jarduera karpa irekiko da. Iruñeko udalak 8 udal lursaietan gizarte alokairuko 250 eta 300 etxebizitza berri sustatzeko plan bat aurkeztu du. 3 urteetan zehar gauzatzeko pentsatutako plana da, 2019 urtetik 2021era. Eta 5 auzotan izango burutuko da plana. Txantrea, Sanduzelai, Milagrosa, Etxabakoitz eta Aldezarra. Punto de vista jaialdiak Jonathan Swartz artistaren lana eta bizitza omenduko ditu 13. edizioan. Festivalak Londreseko Tate Modern Arte Garaikideko Museoarekin elkarlanean Museum of Clouds deritzon proiektu kuratorialaren bertsio berri bat jasoko du. Gizarte eskubideen sailak 80.000 euroko diru laguntza estra emango du familia ugari eta kontziliaziorako. Kopuru berria urte hasierako 2 deialdietan baimendutako 325.000 euroko diru laguntzari gehitu diote. Uno más en la familia, bat gehiago familian, adopta responsablemente, adoptatu ardurarekin edo arduraz. Hori da eguberrietarako animaliak hartzeko zentroaren aurtengo kanpainaren izenburua. Irailean zentroan lanak egiten hasi ziren zoladurak hobetzeko, konfort termikoa gehitzeko eta gune berriak atontzeko. Goizean lanbroa eta lainoa sortuko dira. Zerua laino gutxikin edo partez lainotu egongo da erdi mailako lainoekin eta goi lainoekin. Hego osagaiko haize ahul bizia ibiliko da arratsaldean indartzen joango dena. Bolada gogorrekin eta oso gogorrekin gauean. Temperatura maximak gutxi jaitsiko dira, izotz txikia egin dezake.
Asteartean egunaren lehen zatian zerua tarteka lainotsu egongo da, erdi mailako lainoekin eta goi lainoekin, arratsalean lainak ugaritu eta zerua lainotsu edo oso lainotsu geratuko da. Egunaren bigarren zatian euri txiki egingo duan hemenka. Osagaiko haize bizia ibiliko da bolada gogorrekin. Egunaren bigarren partean ere haizeak indarra galduko du eta mendebalo osagaiti finkatuko da. Temperatura minimoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira. Temperatura maksimoetan berdin jarraituko dute. Zenbait tokitan izotz txiki egin dezake. Iruñerriko berriak, has gaitezen Arangurenekin. Arangureneko udalak diru laguntzen deialdi bat egin du 2018-2019 ikasturtean zehar hizkuntzarekin edo hizkuntzaren batekin lotuta dauden eskola jardueraren batetan parte hartzen ari diren ikasleei zuzenduta. Oinarri eta baldintza guztiak udalaren webgunean zintzilikatu egin dira eta eskakizunak aurkezteko epeari dagokionez 2019 urteko irailaren 6an akituko da. Denbora sobera momentu sortaz. Ta horraino Arangureneko albistegi dagokienez. Pasa gaitezen orain Barañaineko berrietara. Barañainen ere diru laguntzak edo bekak banatuko dira. Kasu honetan eskolaz kanpoko ekintzak edo jarduera osagarriak burutzeko. Epea kasu honetan 2019 urtean ere bukatu edo itxiko da, aurrekoan bezalaxe, irailean. Konkretuki, irailaren 30ean. Momentuz Gabonen atarian gaude, izan ere Barañaingo jai batzordeak eta udalaren kultura sailak edo arloak elkartasunezko jostailu bilketa bat antolatu dute abenduaren 19erako. Udaletxean izango da arratsaldeko 5etatik 8etara. Guzti hori motorrak berotzeko. Abenduaren 24tik urtarrilaren 3 bitarte, Barañaingo neguko karpan Gabonetako ekintzen eskaintza anitza izango bai da. Besteak beste 24an Olentzero eta Maridomingi ezagutzeko aukera emango da. Baina ez hori bakarrik, hurrengo egunetan elkartasunezko merkatuak, txokolate jana, ipuin kontalariak, antzerkia eta bestelako ekintzak euskeraz eta gazteleraz disfrutatu ahalko da. Agenda osoa udalaren webgunean zintzilikatu eginda eta bertan kontsultatu daiteke. Gutxi iruditzen baldin bazaizue, momentu hauetan ezkaba 1998-2018 deritzon erakusketa kulturetxean ikusgai dago. Nafarroako gobernuak prestatutakoa da, aurten bete den Iesaldi erraldoiaren ezkaba mendian kokatzen den gotorleku horretatik emandako Iesaldi erraldoiaren 80. urteurrena dela eta abenduaren 21 arte iraungo du erakusketa. Amaitzeko urtarriletik martxora jarduera berriak burutuko dira Barañain hirian. Adibidez, zumba euskeraz, saltsa edo flamenkoa. Aurretik eskinitako beste hainbat ekintza ere mantenduko dira, arrakastatsuak izan bai dira. Izen ematepea abenduaren 10ean ireki egin zen eta abenduaren 19 arte iraungo du. Presentzialki edo telefonoz egin daiteke.
Iruñerriko berriekin bukatzeko jo dezagun Iruñera. Mendillorriko 5 eskolak ingurumen hezkuntzaren inguruko proiektu batetan parte hartzen ari dira. Ikasleek haien inguru giroa ezagutu eta baloratzen ikasi dezaten. Zehatz-mehatz auzoko parkean kokatuta dagoen lakuaren ingurumena edo ingurugiroa hobetzeko hainbat proposamen lantzen ari dituzte. Horretarako 10 eta 16 urteko ikasle hauek hainbat bisita egin dituzte aipatutako lekura, lakuaren aintziraren espazio horretara ingurugiroa ikertzeko. Formakuntza edo heziketaren harira Iruñeak Madrilen lekukoa hartu du eta 2019 urtean zerbitzu ikasketen topaketa estatalaren eszenatokia izango da. Metodologia mota honetan partaideek, hau da, ikasleriak eta irakasleek, inguruneko behar errealetan lan egiterakoan edukiak ikasten dituzte. Pasaden ostiralean izan ere, abenduaren 14an, horrelako ekintzak burutu dituzten 4 ikastetxe nafarrek sariak jaso zituzten. Hurrengoak, Sagrado Corazón, Salesianos, Claret Larraona, Zentro Iruindarrek, Irugoiek eta Kaparrosoko eskola. Beste albiste bat eta honekin bukatu egingo dugu bai Iruñako berriak eta baita Iruñerrikoak ere. Gabonen atarian gaude, esan dugu, opor eta hainbat jaien garaia. Iruñeko udalak besta hauetan eman daitezkeen eraso sexistak ekiditeko kanpaina martxan jarri du. Formakuntza programa bat da horrelako kasuren prebentziorako eta horrelako gertakizunak jai espazioetan emanez gero eman beharreko pausuei buruz informatzeko. Bigarren zatiarekin jarraituko dugu magazinaren bigarren bloke horrekin, elkarrizketen tartearekin. Sarreran aurreratu dugu, dantza pelikula izango da protagonista lehendabizikoan eta bigarrenean Lurpekariak musika taldearen azkenengo lana. Goazen! Gaur abenduak 17, dantza pelikularen aurrestreinaldia izango da Golen Baiona zinemetan. Argia ikusi zuen zinemaldian eta hainbat sari irabazi zituen eta esan bezala gaur aurrestreinaldia 21ean estreinaldi orokorra. Telmo Esnal dugu gurekin zuzendaria urari buruz hitz egiteko. Arratsaldeon, Telmo. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Bueno, gustora, gogoarekin ja pelikula estrenatzen da, da jendeak ikusten aldun eta disfrutatzen duen pelikulakin. Azken finean, pelikula bat egitezunen hortako itezu ez, jendeak ikusi deia eta pixkat luze egin zait, egia ezan zinemaldian sensazio oso onak eduki genitun, estreinaldian, eta luze joan da ez, estreno komertzialaraino, ia 3 hilabete pasadia, eta horrexegatik desiatzen ja jendeak ikusi dezala eta ea ze feedback ematen digun ez. Baina lehendabiziko erreakzio batzuk, sariak hor tartean gainera izan duzu dagoeneko. Bai, egin genuen lehen pasean, zinemaldian, oso polita izan zen, oso hunkigarria, eta jendean nahiko gustolatea zen pelikulatik, eta sensazio horrekin eta eginean ez, baina orain dator jende guztiari erakutsi behar hori, erakuste hori, eta bueno, gaur ere, aber pasea nola juten den Iruñan, eta ea gustatzen den, eta oso hauko azten den, da jendea zinetara hurbiltzen den pelikula ikustea. Hor egongo zara zu gaur? Bai, hala da. Ni eta hainbat dantzari pelikulan parte hartutakoak, zan behar da Iruñako duguna dantzataldeko kide asko egon diala pelikulan parte hartzen, eta lanean baitare ez, antolaketetan, eta bueno, desiatzen berriz ere behaiek ikusteko eta gozatzeko pelikulakin. Izenburuak dioen moduan, dantza hori protagonista dantza da, baina folklore orokorrean konta iguzu? Bai, bueno, egin duguna da, Juan Antonio Urubel zain bat urtetan ibili da dantzak ikertzen eta simbologien atzean dauden hipotesiak lantzen, da nondi datozen, eta nik egin nuena da guzti hori ezagutu ondoren,
egin nuen histori bat landu, herri nekazari baten historia, ez? Lurra lantzen da, landatu eskeo arbola ematen da, arbol hori babestuen behar da, frutua emateko, frutua ematen duen, gure kasuan sagarra da, sagarretik sagardua dator, sagardua eragiten duena da festa, eta festa baten harreman pertsonalak hasten dira, ez? Pixkat hori da kontatzen duguna, erabiltzen, lehen esan duten bezala, Juan Antonio Urbeltzek hainbat urtetan egindako lana, ez? Eta dena dantzen bitartez. Gertatzen dana, ikusten joan gehala, edo nik behintzat ikasten joan naiz Juan Antoniorekin, simbologia horiek zer duten atzean, eta badirudi, pelikula hau, guk egin dugu gure dantzekin, baina azkenean simbologia horiek oso antzekoak dira beste hainbat kulturetan, ez? Eta horregatik esaten dugunen pelikula gure ustez unibertsala dela horrexeatik da, ez? Ezpata dantzak gu baditugu gureak, baina badira baitare Europan zehar hainbat lekutan ezpata dantzak badira eta simbologia antzekoa izango da. Zinta dantzak badira, branleak, soka dantzak. Azkenean guk kontatzen dugu gure dantzekin historio hori, edozein herritako historia izan ditekena, baina gure dantzekin kontatuta, ez? Bai, giza evoluzioa eta natura eta... Bai, oso lotuta dago, ez? Hori, azkenean, dantza guzti horiek, simbologiek oso lotuta daude herri nekazari batekin, ez? Aspaldiko oso zarrak dira gure dantzak. Ez dakigu noizkoa dien, batzuk bai, baina asko eta asko ez dakigu noizkoa dien, baina bai direla oso zarrak eta lotuta daudela, dirudienez, nekazari mundu horrekin, ez? Eta guzti hori esan duzu irudikatzen dela dantza eta musikaren bitartez. Hori da. Hitz egin gabe. Hitz egin gabe, bai. Bai, apustu hori izan, ez? Ni hasi nintzanen, ni dantzaria naiz, da aspaldi danik neukan buruan zerbait egiteko dantza tradizionalen munduan pelikulan bat edo historien bat kontatzeko. Eta beti sorprenditzen ninduen nola beste kultura batzutan, adibidez andaluzak, flamenkoarekin nola gai dien edozein histori kontatzeko, ez badaude pelikula hor Bodas de Sangre eta Amor Brujo eta holakoak eta egite dituzte dantzaren bitartez bakarrik eta guk gure dantzekin nola ez ginen gai kontatzeko histori luze bat, ez? Beti moldea beti izan da dantza hau, gero hau, baina loturari gabe. Eta hortan saiatu naiz, kontatzen histori bat dantzen bitartez. Dantzak hartu, kokatu historiari laguntzen dioten lekuan kokatu, histori hori ulertu arazteko, ez? Aitzindaria orduan euskal kulturari dagokionez? Aitzindaria, ezagit hor dago, baita ere gertatzen da berdina Zalakain, Juan Antonio Urbeltzen azkenengo ikuskizunarekin antzeko zerbait gertatzen da, ez? Nik uste, berritzailea dala pelikula arlo askotatik, ze baita ere goituta gaude dantza ikuste deunen leku batetik ikuste. Orduan zinak ematen dizu beste ikuspuntu desberdin batzuk ematen dizu, eta hortaz baliatu naiz baita ere historia kontatzeko. Ez da berdina hemendik ikustea, taula gainen danak, beti ikustezu plano batetik, baina zinak ematen dizu aukera beste plano batzutatik ere ikusteko. Bai, eta gerturatzeko. Hori da. Eta orduan soinua eta irudia oso zainduak, ez? Bai, hori zan apustua, ez? Hitzik gabe da eta dantza da protagonista, baina hori nolabait envoltorio potente bat jarri behar zitzaion, ez? Eta hor dago, Koldobika Jauregiren lana, ikusgarria beretakoan bere diseinu berriak eta jantziak, atrezoak eta guztiak erabat desberdina dira, baina arte ikusi ditugunak, baina zeatik kontatzen egianari lotuta daudelako, ez? Histori bat sortu dugu, eta histori hori lotuta Koldobikak eman dio beste gorpuzkera bat jantzi aldetik eta atrezo aldetik, eta gero espazioak ere izan behar zuten baitare kontatzen zutenak zerbait. Ez dugu egin, dantza egingo dugu hemen oso politia gatuko dalako lekua gustatzen dugulako ez, baizik eta historiari laguntzen diolako
zerbait kontatzeko, guk nahi genuen hori kontatzeko, ez? Bai, gainera, atrezzo eta jantzketari dagokionez, duguna dantzataldea aipatu duzu parte hartzen duela, baina ez dira ohiko dantzariak jantzitak beraien jantziekin soinekoak eta bai? Ez, hori da kontatzen dizuna, ez? Azkenean egin dugu, aztertu ze simbologiak dauden dantzaien atzean, kokatu dantzak leku desberdinetan histori hori kontatu ahal izateko eta ikusleak jarrai dezan, eta atzean dauden simbologi horiek aztertu ondoren, gorpuzkera berri bat eman jantzien aldetik, ez? Berdin gertatzen da musikarekin. Musika erabili dugu, normalean ohituta gaude, melodiak eta erabili ditugu, baina eman diogu baita ere sinematografizatu egin ditugu, baita ere laguntzeko narrazio hori, histori hori kontatzeko, ez? Orduan, badaude soinu atmosferiko batzuk hortik, evoluzio bat dago, baita ere musika beran, ez? Musika esaretik, soka edo orkesta handi batera, ez? Badago evoluzio bat, bai jaskera aldetik, bai dekorazio aldetik, bai musika aldetik, eta bai argazki aldetik ere. Trailerretan hainbat irudi ikusi dira, eta hor dantzariak animalietan edo eulietan bihurtzen direla ikusi daiteke. Bai, hau lehen kontatzen duna, ez? Babestu behar da arbola plagetatik, ez? Hau da, Juan Antonioren ekarpen bat, niri oso interesgarri iruditu zitzaidana, eta berak zer ikusten duen ezpata dantzaren atzean, ez? Berak esaten duen bezala, ezpata bi azepzio ditu, ezpata nabarmena ezpata da, eta hori denok ikusten du, baina baita ere da ezpatie da mandeulia, tabanoa azkenean, ez? Berak esaten duen bezala, berari askoz interesgarriago iruditzen zaio ikustea dantzari tabanoa, tabano bailarin, berak esaten duen bezala, que un guerrero, eta niri ere horrek asko erakarri duen, ezagutu nuenen hori eta pentsatu nuenen hori gorputz hori eman behar zitzaiola, eta orduan Koldobikak ere egin duena da hori dena jantzi, eta jazten ditu hori, dituzte adar batzuk, badituzte atzean alak bezala, hegoak bezala, ez? Eta bai, hori da, Juan Antonioren mundu berri guzti hori hartu eta guk eman diogu buelta bat. Eta nolakoa izan da guztien arteko elkarlana, ekipo handia zinetelako ez taldea? Bai, ekipo handia ginen eta elkarlana oso ona izan da, ederra, konplikatua askotan, baina nik uste giro oso onean egin ditugula gauzak, eta emaitza hor dago, ez? Adibidez, Leitzan egin genuen zati handi baten ikuste dituzu dantzariak posik doazela, ez dela postura bat, posik nago, baizik eta posik ikuste dituzu dantzatzen, ez? Eta baita ere izan da oso konplikatua, ze Euskal Herrian ez dago dantza tradizionaleko dantzari profesionalik, bakoitza bere lana du eta dantza egite dute, ensaiotan, ez, lan egin ondoren, ensaiatzen dute, eta gero horrek nolabait baldintzatzen du, ez, grabazio kondizioak. Alde batetik genuen urtaroaren baldintzak, nahi genitula gauz batzuk neguan egin, besteak udaberrian, besteak udan, besteak udazkenean, eta baldintzatzen gintuen baita ere elkartzea dantzariak, ez, orduan egin izan dugu lana asteburutan, oporretan, beraien jaiegunetan, ez? Eta horrek, asko konplikatzen du lana denontzat, baina oso giro honean da egin dugu, eta nik uste esperientzia oso politia izan dela, niretzat behintzat oso betegarria izan da, eta asetuta utzi nahu pelikula honek, alde askotatik, ez? Lortu dutako alde batetik buruan neukana nolabait eramatea pantailara, are gehiago, neukana baino igual gehiago eta guzti lortu dut, hori Koldobika eta Juan Antonioren laguntza horrekin, eta beste aldetik asetu nahu, bueltatu nahu berriz ere dantza mundura, ez? Ni dantzarian izan, utzita neukan, eta bueltatu naiz,
eta berreskuratu eta harremana erdi galdua neukana hainbat eta hainbat dantzari egin, ez? Eta nola egiten du aurrera historioa, esan duzulako historio bat sortu egin duzula, baina dena dantzen bitartez, hori erronka izan alda zuretzat? Bai, bueno, erronka izan zen, bueno, nik argi neukan hasieratik, behin Juan Antonioekin da hitz egiten hasi ginean, ja eman genion forma historioari, eta argi geneukan, ez? Zaila izan zen, baitare komplikatua, ulertaraztea, zer egin nahi genuen, hori izan zen, igual gauzarik zailena, ez? Eta bestadetik, ni hasi nintzanen proiektu guzti honekin dantza batzuk ezagutzen ditun dantza guztiak ezagutzen, da pixkanaka joan naiz dantzak ezagutzen, eta ikusten, dantza hau jarri beharko genuke hemen, aldatu honengatik, pixka bate histori hori laguntzeko edo kontatzeko, askotan ikusten nun, dantza ezagutzen nun dantza bat, esaten nun hau da, perfecto, hau kontatzeko, ez? Adibidez hori zaidan, bai almute dantza egin nula ezagutzen, almute dantza da ganbaran egiten da, kajatxoekin da hori, eta ikusi nuen esan nun hau kontatzeko, guk nahi duena kontatzeko, ezinbeste, da perfecto, galaiena batekin, habanera ere ez nintzen ezagutzen, junitzen kokatzen bakoitza bere lekuan, eta guzti hori estrukturatzeko azkenean, ez? Jendeak ikusi, eta jendeak ikusiko duna da, jendea dantzan, baina loturen bitartez, transizioen bitartez, eta pixkanaka konturatzen jungo da zerbait kontatzen degula, eta histori bat dagoela atzean. Eta hortan jardun geha, gauza batzuk oso zutilak dira, azten da Basamortu baten pelikula, baina leku hori berriz azaltzen danen aldatzen dihoa, badaude kolore gorriskak eta beste matiz batzuk azaltzen dira, eta hirugarren aldiz azaltzen danen berdea da dena, orduan badago baita evoluzio bat pelikularen barruan, ez? Eta lokalizazio horiek aurkitzeko, orokorrean zenbat denborako prozesua izan da guztia? Prozesua oso luzea izan da, lokalizatzen Koldobika eta biok pasadeu, hartze genuen bastian behin egun oso bat, iparraldera juteko. Nafarroan buelta asko eman ditugu, egia zen. Gipuzkoan, Araban, Bizkaian, eta hartze ginen, da paliza handiak hartze ditun, da junginan herri-zerri, dena, klaustroak bilatzen, ez da bestea dena, buruan geneukan hori, ze leku zetorkion hobekien, ez bakarrik, lekuak ez zuten izan behar politiagatik ez daude aukeratuta. Politia dira, eta baitare, baina kumplitu behar zuten beste funtzio bat. Eta da, historiari laguntzea eta kontatzea. Adibidez, lagundu behar zuten dantzari, askotan egin dugu leku ezerosotan, erabat ezerosoak dantzatzeko, baina beharrezkoa zen hor egitea, eta horrek ere komplikazioak ekarri ditu, baina izan da, adibidez, klaustro bat bilatzen pasa genuen denbora pila bat, baina klaustroa behar genuen klaustro bat, ideia izan zen klaustro bat, baina nik enun nahi ez dara zerbait erlijioarekin lotu zitekeen, edo orduan behar genuen klaustro horrek eukitzea lurra arrizkoa. Ze dantza horrek presentzia handia dauka zapaten soinua, eta parte bat da, koreografiaren parte eta musikaren parte da. Orduan, pixkanaka, bazoaz, baztertzen hau, goratzen ez teruelaino junginan, klaustro bat ikustea, gero araino junginan, da txikia irututzen egun, argazkitan ondu zen, txikia zen, ez zun balio. Eta, pixkanaka lan asko dago. Herria aukeratzeko garaian ere harriaren kolorea garrantzitu zen. Eta, hor, lan asko. Gauza asko daude ez, argia ere nola jokatuko duen. Eta dena kanpoko lekuetan edo baita platoak erabili egin dira? Platoa erabili ditugu bi espazio plato bezala, ez?
Bat izan zen Hendaiako frontoian, non egin genuen ezpata dantzak egin genituen, Urgaineko ezpata dantzak. Hori dana ez zegoen nola egin, efektu digitalekin ez bazan, ez? Eta bestea da, arratia dantzatzen, bikoteak dantzatzen duen momentu hori, baita ere hor egin nahi nuena, ez zen posible egitea fizikoki, ez? Orduan plato baten egin behar izan genuen, kromarekin, eta eraiki dekoratuaren parte bat, eta teknika desberdinekin egin ditugu. Baina gehiengoa, diak, kanpogaldea dira, eta kanpogaldea igartu behiti dala, almutze dantza egiten den lekuan, eta ganbara hau esan duguna, hori dira bi interiorrak bakarrik, barrokaldekoak, besteak izan dira kanpoan, eta horrek ere zailtasun gehiago ematen ditu rodajea, ez? Beti euskia beira, euria beira. Eta behin errodajea amaituta, gero nolakoa izan da postprodukzioa? Bueno, postprodukzioa oso komplikatua izan da, batez ere komentatzen ditugun pieza hauetan, ez? Non efekto digitalak sartu ditugun, ez? Oso komplikatua, baina, bueno, sortea eduki dugu, egin dituztenak, diela, suerte handia daukau, ze laguna ditugu, El Ranchitokoak, Madridekoak, eta bedia Juego de Tronos egiten dutenak. Eta eskarmento handikoa dira, baina alare oso komplikatua zen eskatzen geniena, eta denbora luze eraman du postprodukzio. Kontuan eduki behar da, lehen esan dizuten bezala, rodajea zatikatua nola izan zen, behaiek eskatu zigutela egitea pieza hauek komplikatuen azienak hasieran da hasi genitunez. Orduan denbora eduki dute bestea urtebete pasa dugu lehenengo grabazioetik azkenengora, orduan behaiek eduki dute denbora desente. Undia lantzen, hilabete asko pasa dira, bai. Eta historia sortzen ari zinetenean, baita pentsatzen dut, dantzariek eta musikariak entseguak egin behar izan zenituztela, ez? Bai, ni hasi nintzanen, hemen gertatu zen, oso idea abstraktua zala, jo ginuen argia dantzataldera, Juan Antonioekin eta hain abstraktua zenez ideia, zer egin nahi genuen, duela 4 urte erabaki genuen pieza bat. Egitea pixkat erakusteko bai telebistei eta zer nahi genuen egin, ez? Eta hor hasi ginen, pieza hortarako dantzaria presituzten behaiek, ensaio batzuk egin genitun, eta hor hasi ginen casting prozeso modukoa, baina casting egin gabe. Inorri ez esan gabe, nik juten ditzen ensaiota, ikusten nun hau, ikusten bestea, eta hor hasi ginen pixkat moldatzen zer izango zen, ez? Karo, dantzak ere moldatu ditugu asko, eta ensaioak lehen esan bezala asteburutan egiten genuen, baina beti zenbait piezatarako beti gehatzen ginen petit komite bat aztertzeko eta nola egin, eta askotan Gari Otamendirekin egiten genuen, ez? Berarekin geratu, frogak egin, da gero bera ja transmititzen zuen. Prozesua oso komplikatu izan da, baina oso politia baita ere. Eta Duguna dantzataldea aukeratu zenuten? Duguna lehen esan dizuten bezala, ez? Dantzakeragatik, ez? Azkenean nahi genuen Juan Antonion gana jo nunen pelikula egiteko argi neukan dantzakera mota hori nahi nuela pelikularako, ez? Nire ustez tradizional dantzakera beraiek mantentzen dute, ez? Eta orduan, Juan Antonio argia dantzataldeak egiten du lan, normalean ikuskizun guztietan daude Dugunakoak, daude Maritzulikoak iparraldekoak, Eibarko Kezka, Elgoibarko Aritz, Añorgako Arkaitz, eta dantzari guzti horietan genekien dantzakera, bilatzen genuen dantzakera hortzeola, ez? Baina azkenean ez da nire erabakia, baizik eta argia dantzataldaren erabakia izan da, zein deitu, ez? Leitzarako adibidez jende gehiago behar genuen, baina behar genuen
dantzakera hori egiten zutenak, eta orduan beraiek hasi zehama mugitzen, orduan izartu zira Bizkaiko elaialaikoak uste diala, Gasteizkoak nahiz akordatzen zaizen duten, Beasaindik ere etorri zidan jendea, Zaraustik, leku askotatik deitu da izan genuen, baina izan behar zuten dantzariak denak eta dantzakera espezifiko horrekin. Bai, komplexua prozesu osoa, hasieratik. Bai. Baina hor daude Global in Progress sail horren sariak etxera eraman zenituztela. Bai, egia da, momentu oso egokian etorri zitzaigula, ez? Nahiko larri genbiltzan bukatzeko nahiko arazokin eta pixkate falta genuen bultzada eman zigun, bai alde ekonomikotik eta baita ere lokal saria ematen duten enpresak Madrikoa dira gehienak. Eta beraientzat ere gure hautatu zutela jakitean hemendik kanpoko enpresa ziala, horrek ere eman zigun ziurtasun hori esateko ulertuko da pelikula edozein lekutan, ez? Eta horrek eman zigun posa eta indar gehiago, ez, jarraitzeko. Eta orduan gaur arratsaldeko hitzordua zer suposatuko du zuretzat? Bueno, niretzat suposatuko du dantzari asko berriz ikustea aspaldiko partez, elkartzea behaiekin, eta suposatzen du hasten dela pixka bat gure eskutatik aldentzen pelikula besteen eskuetara iristen da, hori dela azken finean helburua guzti honena, ez? Guk egiten ditugun gauza dira jendearekin konpartitzeko, eta estrenatzez dan bitartean erren zaude, ez? Gaurtik aurrera bizitzartuko pelikulak bere bidea ingo du, eta pixkat ikusmina daukat, egia esan, ze harrera daukan eta ze bide egiten duen, ez? Baina ni pozez ikusten dut momentu hau, eta lehen esan dizuten bezala desiatzen nago, ez? Zineta joan deia eta egin detzala bere bizitza eta utzian ere burutikat. Bai, eta erantzuna gaur gertutik ikusiko duzu solasaldia sortuko delako, ez? Bai. Asmoa hori da, ez, aurkezpen bat ingo dut, nire guzti gero solasaldi bat engola. Eta solasalditan, beti polita da, entzutea jendeak zer dioen, zer iristen zaion. Normalean zu pelikula bat egiten dezunen eramaten dezu nahi dezun bidetik, baina gero ikuslea bakoitza bere ikuspuntua dauka eta ona izaten da, ze askotan zu konturatzetan gauzetaz jabetzen dira eta polita izaten da ze konkursio bat eratzen dituzten, ez? Nor izango zarete orduan arratsaldean? Nik uste Juan Antonio badatorrela, dantzari batzuk ere izango dira, pentsatzen dut badira bi iruindar kartelean da leku guztietan azaltzen dira, Ainara Ranera eta Amaia Irigoyen, baina askoz dantzarik gehiago daude. Zer gertatzen da? Nolabait beraiek egiten dutela pertsonai txiki bat momentu konkretu batian, ez? Eta nolabait zineko gauza nabarmendu berdia, eta erabak egin nuen, bost pertsona daude egitu dutela pertsonai berezi bat, baina askoz gehiago daude dantzariak Iruñakoak, eta ez nahiz hasiko esaten, eta baita ere paper handiarekin asko, ez? Asko akordatzen naiz, baina ez nahiz hasiko, ze baten bat utziko, eta... Bai, beti gertatzen dena, bai. Bueno, barduan, gogoratu dezagun hitzordua, arratsaldeko 7:00 7:00 uste dela, bai. Golen Baionan. Golen Baionan, antxongo gea, gerturatu nahi dunak. Eta bestela nik uste, pelikula ikusteko ostiraletik aurrera bertan jarriko dutela eta beste hainbat zinaretotan. Eta animatu jendea, ikusi izala, esperientzi polit bat izango da, seguru, eta disfrutatu ezatela. Bai, gainera orain opor garaia etortzen dela, ez? Plan polita. Bai, nik gainera uste pelikula familia guztiarekin ikusteko moduko pelikula dela.
Eta askotan pentsatzen dugu, aurrak ez dute ulertuko, aurrak ulertzen dute hori eta gehiago. Bai, eta mugimendua da, ez? Bai, azkenean, bai, ikuskizun bat da, ez? Ikuskizun bat, pantaila handian ikusi behar dana, ze pantaila txikian ere, bueno, bale, ondo dago, baina galtze dituzu detaile asko, soinu aldetik ere oso landuta dago, efekto sonoro pila baditu, atmosferak nola sortzen ditun, eta esperientzia bat izango da. Animatu. Bai. Mi esker Telmo gurekin izateagatik, eta zinemara joango gara. Ea, egia den, han ikusiko gara. Gero arte. Mi esker. Kanta tradizionalak eta jazz musika esperimentala da Lurpekariak taldearen proposamena edo beraiek orain azalduko digute hobe. Bere diska bat kaleratu egin dute, Itsasotik iturrira eta gaur Saloa telebistan aurkeztuko dute. Arratsaldeon bioi. Arratsaldeon. Ongi deskribatu dut, nola deskribatuko zenukete zuek zuen musika? No deskribatuko ginukeen, guretzako da, ez dakit oso ongi deskribatzen gure musika egia esan, dakiu esaten nondik datorren eta zein den gure ideia, ez? Baina guretzako orokortzen da pixko bat bilaketa lan bat, ez? Bai, eta hor pixkat lerroak edo jartze aldera pixkat elkar ulertu alizateko, bai egia da jazetik heldu garen musikaria garela gehien txuena, guztiak izan ere, eta hor ezagutu dugula elkar, jazaren munduan ezagutu dugula elkar. Kontua izan zen, momentu batean, pixkat bilaketa antzeko batean ginela konturatu ginen, hainbat lagun, pixkat musika improvisatutik gure sustraietara edo Euskal Herri musikaren sustraietara begiratuz eta horre abiatuko nuen lenguaia komun bat, improvisazioa eta musikaren eta kulturaren elementuak lotuko zituena. Orduan, azkenean, euskal tradizioak eta musika improvisatua edo jaza hortxe kokatuko genuke gutxi gora era. Adibidez, elkarrizketa hasi baino lehen niri aipatu egin didazue atzo Karrikirin izan zineten eta eztabaida, solasaldia izan zenuten, ez? Zuen hori tradizioari buruz edo? Bai, Karrikirin iten ditue hola kontzertu batzuk formato nahiko berezikin, galdera batzuk aurkezle moduko pertsonai bat dago eta galderak botatzen dizkiu, ez? Kontzertu kanta eta kanta tarten, orduan horra saltzen du pixko bat gure laniteko era, ez? Eta jendeak ere galderak indezazke eta, karo, etortzen den jendea ere da lantzen ari ganontan interesa daukelako, ez? Eta bai, sortzen die debate interesgarrik, ez? Bai, eta batez ere badago bat, guretzat ere lehen esan duguna pixka izan zen, a priori guk geneukan bide bat bezala, eta bidean goazen enean, pixka dudan jartzen da tradizio deitzen diogun hori zer ote den, ez? Hasteko. Tradizioa eta folklorea ez da gauza bera, ez? Folklorea momentu batean kristalizatzen den kultura baten paradigma edo da, orduan pixkat horri buruz, ez? Betiko, errazte esateko, esan dute, guretzat referente den Maurizio Aldaiturriaga batek ez zion bere musika tradizional edo musika folklore deitzen zion musika. Errusiarrek ensaladiari ensalada ditzen dioten bezala, txiste moduan esateko, baina hori da kontua. Orduan pixkat horri buruz da gontzen hor, solasaldi interesgarri bat.
Bai, guri azkenen, guri benetan aiatu zaion musika gure gurasoetatik, guk bizitu duen musika, ez? Hori izango zen gure tradizioa, nolabait guri aiatu zaiona, ez? Eta guretzako hori izango zen gure iturria, ez? Esan dezagun. Baina, bueno, hori da guri iritsi zaiona, eta hor badao olako kontaminazio deituko nion zerbait dela irratie, musika, temperatue, eta hor galdu die gauza asko, gure gurasoak ja hori baino lehen galdu zena, ez? Eta igapisko bat atzera behiratu nahien, baina bueno, horre bai badao debatea, ez? Ze puntutaraino hori da tradizioa, ze aiatu den, nondik hartzen dituzon erroak, ez? Eta bueno, hori da guretzako bilaketa bat, eta guk hartzen ditu erroak, aldun lekutik, ez? Leku ezberdinetatik, ez horrek ez du esan nahi denik hori tradizioa, ez? Baina, bueno, ariketak planteatzea ideia hoikin, edo hortik sortzen dien gauzekin. Eta hortik lanaren izena itsasotik iturrira? Hoixe da. Bai, hori atzo hitz egiten ginuna, itsasoa da pixko bat, gu beti musika ikasteko sartu ginen kanpora beide, ez? Eta itsasoa da hori pixko bat, jasa gehien bat ikasi du eta horrek elkartu gatio, ez? Eta beste musika batzuk, ez? Du esan nahi jasan bakarra interesatu ganik. Baina gero bazen behar hori, ez? Esatea, ni hainez jasa abesten, baina azkenen jasan elementuk oso ongi heldu die, baina da hizkuntza bat, ez? Zuaiz ikasten beste herri baten musika. Eta esaterako, pixko bat ulertzeko, improvisatzerakoan eskatarekin improvisatzen da, ez? Ahotsean. Klaro, eskat hori inglesez da, ez bali madakizo inglesa, pixko bat zaie da. Orduan, hor, nire kasuan hasi nintzen hartzen, ostra, ez gainez beste hizkuntza baten abesten, baina beste hizkuntza baten improvisatzen, eta azkenen naiz murgiltzen hor. Eta horrek ekartzen du beharra bilaketa horra, ez? Iturrira behidatzu bat emateko. Bai, jasa, Nurlean, Estatu Batuak, eta azkenean egokitu hemengo errealidadera, ez? Eta hortik, orduan esan duzu guztiak zatozte jazetik. Nola elkartu zineten? Nola sortu zen taldea? Mundu hortan, esango nuke. Bai. Claro, oso mundu edo egiteko molde irekia da zentzu batean, dela, normalean ez dago talde establearen zentzu hori, ez? Beste musika estilo batzuetan edo beste kultura batzuetan dagoena. Gehiago da, jendeak bai jam sesionetan eta bai egun bakarrerako propio sortutako taldeak, horrelako flexibilitatea handia dago, orduan pixkat mundu horretan ezagutu du, bai ikasketetan edo bai jazaren munduan. Jam session, askotan entzun dudan zerbait da, zer da zehatz mehatz? Elkartu egiten direla, zuek esplikatu. Bai, jam session azkenean da, improvisatzeko sortzen den sesio bat. Non ez dagoen, jam session bat normalean, edo tradizioz, talde batek irikitzen du, irikitzea esaten zaio, dantza bat irikitzen den, dantzaldi bat irikitzen den moduan, ez? Hasieran 3-4 ordu erdiko edo emanaldi bat egiten du taldeak, eta horren ondoren musikariak igotzen doaz, kantaz kanta, elkarrekin improvisatzeko. Orduan horrek suertatzen du, solaserako jende berriarekin esperientziak musika partekatzeko zera. Hori da jazaren muina azkenean, jaza bada lenguaia bat, lenguaia nahiko zehatz bat, estetika diferenteak dituenak, baina azken finean zuk jaza ikasten duzunean eta hortan murgiltzen zarenean bada lenguaia komun hori ikastea, ezagutzen ez duzun, igual bere hizkuntza bera hitz egiten ez duzun musikari batekin ez dago arazorik jotzeko, ze badago musika lenguai komun bat praktikatzen aldena, eta hori da, sesio bat, sesio improvisatu bat. Duan batasun bat sortzen da, hor guztien artean hori ulermen bat hori hizkuntzatik haratago. Bai, badaude abesti batzuk edo badaude lege batzuk, esan dezagun, eta horren ingurun, beti jende ezberdinekin badaukez hor ariketa bat, ez?
elkarlan bat da azkenen. Eta hain zuzen ere, horrek ere asko esaten du lurpekariakekin saiatu garenaz. Aleginetako bat bada ez bakarrik musika berria sortzea, edo kantu berri bat sortzea, edo struktura berri bat sortzea, ez eta pixkanaka lenguai oso bat edo sortzea, ez? Kode berriak sortzea, eta improvisatzeko kode eta struktura berriak sortzea, eta hitzakia bezala horiek sortzeko Euskal Herri kulturaren elementuak erabiltzea. Behar hau ere heldu zen, ze askotan gertatu izan da, eta guk egin izan dugu, edo disko askotan eta adibide pila bat dago, non egiten dena da, melodia, usadiozko melodia bat hartu edo dantza bat hartu, eta hori jo, eta improvisatzeko eta sortzeko jazaren lenguaia erabili. Eta pixkat hau, pauso bat aurrera eman, eta kultura horrekin harreman handiago izango duen improvisatzeko lenguaia bat edo sortu. Bai. Azarte guztiak horrelako luzeak dira, baina. Karo, nola sortu zen hau izan zen pixko bat denak inauken behar hori, ez? Denak inauken atzera behidatzeko edo... Bai, beste bilaketa bat iteko, ez? Zuaiza hori lehen esaten duen bezala, beste batzun musika jotzen, baina zuk nahi dozo zure hain, zertarako jo behar dozo ezakit, ez duko leman iten nahi dena, berak iten baldin badu orduan, bai, hortaz asko jaso dezakezu, baina gero zein naiz ni, ez? Eta pixko bat ginen denak momentu hortan. Egie da Jon izan zela pixko bat honen kulpable, ez? Errudun. Katalizadore. Bai. Oroitzen naiz, egun baten elkartu eta esan zin, zer irutzen zaizu egiten badu egun baten, hola sesio bat, improvisatzeko, jabazuzken idea asko, igual trio doblea izango zela, eta improvisatzeko ariketa batzu jarrita, ez? Eta idea pare bat esan zizkin, da egia esan aurreneko reakzioa izan zen, bai, izan zen pixko bat, hori pixko bat arriskatu ez, dena oso improvisatu eta gaina hotxakin iteko, pixko bat, beste alde batetik hori zen behar ginuna, ez? Ez da inbeste sortzea proiektu bat, guazen disko bat itea eta ontarako dauzke eta 12 kanta eta hori osatzea. Ez zen hori ez da asmoa ere, ez? Asmoa zen pixko bat elkarrekin bilaketa hortan zein genezaken, ez? Eta zer aportatzen dio bakoitzari proiektu honek, ez? Izan zen pixko bat hori. Beste bat honen buruan, gutxi zaman zaten dugula irutzen zaidana eta improvisazioari buru. Zergatik lotzen den edo lotura hori niretzat oso garrantzitsua da herri musikan improvisazioak beti eukituela sekulako pisua. Beti. Edozein kantari zaharrek ez zuten beti melodia bera berdin ematen edo soinu txikia jotzen duen edonork gaur egunez, horrela da, fandangoak baditu bere strukturak, baditu bere mugak, baina melodia sortzen alduzu, ematen duzun aldiro. Eta hori pixkat galdu izan dela, musika grabatutik eta pop musikarekin, ez? Entzuleak kantuak behin eta berriz entzun duen ezkero, taldeak igual eman behar du diskoan dagoenaren antzekoan, ez? Baina hori oso berria da, hemen ez ditu 50 urte musika horrela emateak. Orduan, lotura hori dirudiena baina argiagoa da, nik uste. Txalaparta ere bai da, ez? Adibide bat. Azken amarkadatan, txalaparta instrumentu improvisatu bat da, eguneko egunean. Bai, eta gero, musika, bertsolaritzan neukan orain buruan, bai. Eta zuen kasuan, ahotsa eta trompeta. Nork gehiago osatzen du taldea? Badaude beste 2 kontrabaxu eta 2 bateria jole. Javi Kaien eta Ander Garzia kontrabaxuan, eta Israel Tubilleja eta Daniel Lizarraga baterian. Eskimengoa da, bai, berriozarkoa da. Eta nola deskribatuko zenuke bakoitzak egiten duen ekarpena? Asko zentzai bersolariena, ze askotan, hortzat gauza askotan eredu izan da edo saiatzen gara hortik
Claro, hori, zuk esan duzuna, improvisazioa eta euskal kultura lotzen baituzu esaldi batean, argi heltzen da referentzia hori. Orduan, batez ere emanaldiak, hasieran diskoa grabatu genuen, baina diskoa grabatu aurretik egin ditugun emanaldietan, bai beti bertso saio bat nola antolatzen den hori izan da referentzia garrantzizko bat. Orduan, jazz talde batean ez bezala, guretzat sei musikariak berdintasunean daude, esateko. 6 ahots dira eta emanaldi batean antolatu behar ditugu gauzak bertso saio batean nola bakoitzaren ahotsa eta bakoitzaren ahotsa lotura ezberdinetan, trompeta eta ahotsa bakarka eta elkarrekin entzun behar dira, edo trompeta eta bateria bat, edo bi bateriak, edo ahotsa eta bi kontrabajoa, horrelako nahasturak egitea, horrelako mosaiko bat. Ez da, dirudiena bezala ahots bat, ahots principal bat, hitzak kantatzen dituena eta kantaren muina hori den eta besteak akompainanteak dira, baizik eta seiak berdintasunean daude, sei musikariak berdintasunean daude. Bai, eska ahotsa da momentun ja badirudi dela hori esaten dozuna, ez? Ahots bat eta beste guztik laguntzaile edo, ez? Eta ez da hori, eta nik uste dut diskoan, kontzertutan oso garbi gelditzen da aurreneko momentutik ez dela hori, ez? Denak dauku paper berdine. Bai, talde bat zarete. Eta nolakoa da zuen arteko elkarlana? Ez, egia esan oso ona. Denak ezautzen du lan itxeko era hau, musika improvisatu da eta egitan, hau da, oso improvisatu ez. Orduan, badauku lan itxeko era bat, hori, kontzertu baino lehen, ensaio bat, non hitz egiten du ze pasatu behar den, ez da dena prestatuta, gehiena hitz egin dago, baina, eta egia esan, lana itxea oso ongi ematen zailu, ez? Bai, kontzertu aurretik igual ez, dena da oso dispersoa egia esan. Badao, atzo hitz egiten ginen hontaz ere bai, badaukula alako, eske kontzertu bat baino lehen asko da mentalizatzea pasa behar dula. Zeda zerbait oso improvisatu benetan eta sartu inbertza, ez, kontzertun. Eta batzutan kostatzen da, bakoitzen nondik iristen den hortara, ez? Nik pasatzen dut aurreko astea mentalizatzen. Oain ja, ohitugoan hau, baina hasieran kantak ikasi baino, zetzegoan gauza asko ikasteko, zen pasa behar du eta hori kontzientziatu behar naiz pasa behar dula, ez? Eta hitzein, gure artean, eta hori ez. Orduan badago kontzertu baino lehen alako dispersio bat, eta gero esaten ginen, astenganen jotzen, hor gaude denak elkarrekin, eta bai da oso komunikazioa handie dago, eta gaude denak hor bata bestekin. Improvisazio librearen munduan oroar, gauzari garrantzizkoena talde lanarentzat da entzuteko oso preste egotea. Besteak entzuteko eta horrekin nola erreakzioak ez dira. Erreaktuatuko duzun, eta hori kasi gehiago da, jarrera bat da. Bai, ze ja badaude gauzek hitzein da, edo ja pasatu die gauz berdin batzuk behin baino gehiotan, baino ez dakizu inoiz nola joan behar duen gauz berdin bat, ez? Osea, sarreran adibidez, ez? Lehenengo agurran joan hasten da, eta gero ni sartzen naiz, baina nik ez dakit berak zein behar duen. Orduan horrek ja prestatzen zaito asko, ez? Bada beste jarrera bat, bai. Baina, bai, behin betiko egongo den zerbait da zuen lana itsasotik iturrira, eta ze nolako proiektua da? Diska esan nahi dozu? Bai. Bai, diskan daude ariketa guztik, eta diska egia esan da kontzertu bat gehiago. Kontzertu bakoitzean bai daude ariketa berdinek, ariketak gehitzen goaz, eta badaude gauzek rekonozitzen dienak, ez? Badaude melodiak ja idatzita, bestien itxierak, badaude gauza asko, ikusten da ze ariketa denez, baina da, egun hortan pasatu zena. Ez da, etzen izan diska bat, non pistaz pista grabatzen den, edo ez, izan zen kontzertu bat.
Orduan, hurrengo kontzertua izan zen premisa berdinekin, baina beste gauz bat. Bueno, beste gauz bat, ariketak hor daude eta bestik hor daude, ez? Baina da egun hortan pasazena, ez? Pixko bat horrek deskribatzen du. Nolabait konstantzie dago lan horrena, ez? Bai, zuentzat sorkuntza da protagonista, ez? Zuen eginkizunean beti hori esan duzuena, emanaldi bakoitza ezberdina da eta zerbait berria sortzen duzue. Kohesio batetik abiatuta, oso garrantzitsua saldu duzuen moduan. Bai, kasi, askotan emanaldi bat dirdiratsuagoa izatea bestea baino, askotan entzat dago ariketak nola estrukturatu ditugun, bere osotasunean. Zein ariketa izan den lehen bizi, gero bestea nola sortzen den. Ze gero barruan, bere barruko struktura bat daukat edo horrela, inoiek gaitzakiak dira hori, momentuan sortuko denarentzat. Azkenean, pixka lehengo zerari helduz, bersoen zera horri helduz, azkenean da pensatzea, gai hartzaile batek, pentsatzen dut, prestatzen duenean, gaur gauean gai jartzaile egin behar duen saio hori oso garrantzizkoa da ze gai eta ze ordenean emango dituen. Eta bersolariak egon behar du prest, amarrekoan edo zortziko txikian doinua ongi emateko eta teknikoki eta strukturalki argi edukitzeko, baina ez daki zeri buruz egingo duen. Teknikaletik hori prestatu behar du, zera strukturala, baina gero berez muina momentuan sortuko den improvisazioan eta beste bersolariekin hartu eman horretan sortuko da. Orduan pixkat hori da gutxo gara bera. Hortaz, diskoa da saio horietako bat grabatua. Izango dira dirdiratsuagoak eta izango dira beste batzuk ilunagoak, baina hori da diskoa bera izateko. Horrela, nahiko ulertzen dela. Bai. Meritu handia hor batzen direlako lan handia, baina baiti hori prestatuta izatea esandakoa bertsolaritzarekin konparatuz struktura baina baita ere ahalmenak edo gaitasuna izatea hori zerbait berria sortzeko. Zuen artean ere erabakitzerakoan hori taldea sortzerakoan nolakoa izan zen proposamena egiteko zurekin eta zurekin taldea sortu nahi dugu edo ez dakit, edo bide berberean joateko guztiak aldi berean, ez? 6 pertsona badirelako. Asko izan dugu elkarrekin aurretik, bidea kontua. Eta trio bikoitza sortu arte lehenago egon ziren talde txikiagotan egindako saiakerak, ez? Bai. Guztiok izan dugula guztiokin talde hau egin baino lehen. Beste goera batzutan eta beste zera batzutan. Orduan, pixka taldea sortu zenean, asko izan da ensaio error, ariketa bat bururatu zaio norbaiti eta taldera goazela, orduan, ariketa hau eta hau da. Bai, baina, taldea horrela definitu zela guztiok antzeko zera batean, antzeko almen edo gogo batzu genituelako. Azken finean, lurpekariak ensaio batean, askotan ez da musikari jotzen. Da, esertzea esatea behira. Ariketa hau, saiatu nahi dut, eta nondik joan daiteke, ze formatan egin dezakegu elkarlan hori, eta gutxi gora bera, ariketa ulertu denean ez dago jo beharrik ere, baizik eta kasi kontzeptualki ulertzea, ez? Ariketak zer izan behar duen, eta behin jakinda probatu egiten da. Batzutan, ariketa hori oso dotorea da, eta beste batzutan behin jotzen da, eta beste behin, ez dago hori bideratzerik eta ez da egiten. Bai elkartzen gaitxo asko ere bai horrek, ez? Adrenalina behar horrek, ez? Jotzen egon gaitezke denbora asko elkarrekin, baina azkenen da ze pasako da, ez? Eta askotan zailtasun hori, behin ja diska grabatuta, ja hobekio zautzen dituzo ariketak. Eta ja kontzertuk ezberdinek izan du die. Ja ariketak badakizkizolako eta beste ikuspuntu bat daukezo.
ariketa berritan ez, baina hasieran ni horreitzen naiz zen adrenalina hori, ez? Ez dakit, hemen dago klabe bat, nahiko zaie, bukaeran itxiera bat dauke, aberrongi aiatzen naizen, improvisatzen nahi naiz, eta hemen itxi behar dut, ez? Ariketa hori itea, baina, karo da, hain zaie, eta denentzako da hain zaie, eta bakoitzek bizitzen do, edo sentitzen do erritmo hori, era batetik, ez? Eta orduan, elkarlan hori, adrenalina horrek, elkartu gaitu asko, ez? Lan itxeko era hori, eta denako sopreseotea hortarako, ez? Nik uste dut jendearen hautaketa ere da pixko bat zeinekin nahi du hau, ez? Pixko bat jonek muituzun hori, zuk igual gehiago jo dozo denekin, eta hori izan zen pixko bat. Bai, jarrera eta empatia eta ere hor garrantzia dute. Eta zenbat kanta daude diskan? 12, ez? Farra egiten duzue, baten bat kanpoan gelditu delako edo... Ez dakit nez jarri kontatzen. Aber, inbarda diska bat 12 pistatakoa, ez? Edo diska bat... Gainera gauzak moztuak izan ziren, badago kantu bat, zakur bat dabil, bere zuzenean jo izan genuenean diskoa grabatu horretik kanta bakar bat zen, baina diskorako erdibitua joan zen, 2 pista diferentetan, urrun dauden 2 pistatan. Eta beste batzuk kasi momentuko ariketak izan ziren, orduan ez da... Batzutan disko bat grabatzen duzunean, hori ez, esaten duzu, 15 kantu egingo ditugu, eta hortik 3 alditugu eskartatu, edo 12 oberenak hartu behar ditugu, edo... Hau ez, hau izan zen, ariketa hauek daude, grabatu egin behar dira, eta hori dagoena, biluzik. Eta zen nolako abestiak dira? Daude abesti ezberdinek. Hau Jonek estrukturatu do eta berako bekio azalduko do, saiatuko naiz. Daude kantoriak deitzen diuna, 3 mota, ez? Bata da kantoriak, non letra da on, eta horreri ematen zaio garrantzi, ez? Beste alde batetik, pulso estable bat daukean abestik daude, ok dantzatik hartutako ideiak die, eta beste batetik, bertsolaritzan pasatzen den bezala ofizioak, ez? Ofizioak daude, orduan, zuk hartzen duzu paper bat, eta hor badaude hainbat ariketa era hortara. Bai, ulertzen da, ez? Bai, azkenean, harreman handia dauka herri musikarekin. Euskal herri musikan berez, orain gutxi arte, bertsolaritzan nola, beste baina ere, letra zeukaten kantuek ez zeukaten pulsu estable baten beharra. Eta hori, oraindik ere bizirik geratu da. Askotan kalean kantatzen dugula edo estatuan kantatzen dela, letrak dauka garrantzia, ez? Letrak eta silaben bidez sortzen den melodia horrek dauka garrantzia. Eta ordea, dantzarako musikak bai behar duela dantzarako pulsu beat estable bat. Eta gero, bi zea horiek herri musikan oso biztakoak dira, bi multzo horiek. Kontua da improvisazioaren asuntoarekin, zegoen beste multzo handi bat, inon sartzen etzena, ze badira gauzak igual experimentalenak, ez? Irrintziari buruzko horrelako esperimentu bat dago, edo txarapantari buruz, edo sunplinuari buruz, bada beste bat. Eta horiek, bai direla kasi soinua, ez? Musikatik pixkatu urrundu eta zuzenean soinuari buruzko esperimentazioak direla. Filosofia asko ukitzen duzu, hor dago hori musika, herria, ez? Eta ze nolako erantzuna jasotzen duzue publikoaren aldetik? Iritziak jaso bildu dituzue edo... Bai, Arrara dirudia guztia, azalpen guztia botatzen duzunean, ez? Bai, esan nahiko arraroa dirudi eta jenderi esplikatu diotenen, gertuko jenderi, ez? Igual, musikoak ez dienak eta musika mota hau edo antzekorik entzun ez duenak, ez? Eta esan azaltzen diozu eta esaten du, baino, bai, joango ga, zuzalako, ez, kasik? Eta gero esan bai dao harrera oso on bat. Ezagun egiten zaio jenderi. Jendek sentitzen du bere musika bat bezala, ez? Eta ulertzen ditu ariketak, eta nik uste dut, ere bai dauke beste gauzat ona, eta da, ulertzen di ariketak.
eta oso dinamikoa da, denbo guztien aldatzen nahi da, ez dakit, baten bi kontrabaxuk bakarrik improvisatzen nahi die, eta hori da eszenario berri bat, ez? Gero hasten da ahotsa kantatzen melodia bat, baina atzetik pasatzen denak eramaten zaio ahotsa haztea, ez? Ahotsa da melodia bat kantatzen eta bigarren planoan gelditzen da, eta nik uste horrek denak azkenen da, ez dakit. Baina arte batez ere, gainera, esan nuke, eski hori gutxi atzo, gertatzen da oso gauza berezi bat, eta bada, batez ere Euskal Herrian jo izan dugu orain arte. Eta hortaz, euskal kulturarekin edo euskal musika tradizionala eta horrekin harremana duen jendeak, edo herri musikan nabilen jendeak, lotura argia ikusten du. Igual, nik nire dantza taldean edo nik nire fanfarrean ez nuke hau horrela emango, inoiz ez zitzaidan okurrituko horrela ematea, baina ikusten dut argi eta garbi harremana bat duela entzun ditudan eta praktikatu ditudan gauza batzuekin. Ordea, improvisazio librean, jazzean dabien jendeak lotura ikusten dio Art Ensemble of Chicago edo EACM edo horrelako Embase edo horrelako musika jazz improvisazio esperimentaleko proiektuekin. Baina jendeak lotura bat hartzen dio, gertatzen ari denari ez da, horrela esan da, oso gauza hotza eta oso zerebrala eta ez dakiz irudi, baina justo kontrakoa da, benetan musika oso bizerala da eta jendeak lotura eta gertatzen ari denari ikusten dio lako. Bai, teorizatzeagatik, teorizatu aldaiteke asko, baina azkenean musika bizi behar da, ez? Hori da, bai. Bai, eta beti herriarena izan den zerbait izan da musika. Zuen orduan, eta hori, atzo karrikirin izan zineten, eta zen nolako agenda duzu hemendik aurrera? Bai, esan orain arte inditu aurreko 2 hilabetek eduki ditu kontzertu batzuk inditu diska atera zenetik, hurrengoa printzipioz Loraldian dauku. Bai, Bilbon itzen den. Bai, gainera hori da nahiko gauza berezia. Loraldiko emanaldiak normalean nahiko bereziak izaten dira, berez egun horretarako propio sortuak edo bultzatuak, eta izan ere emanaldi hori da nahiko tour de force, guretzat izango da lurpekariak sustraiko linarekin. Egin behar dugu, lantzen hasi garen bide bat, bertsolari batekin, ez? Zazpigarren musikari bat sartu, eta zazpigarren musikari hori da hitzarekin improvisatzen duen bertsolari bat. Polita. Eta diska nun aurkitu dezakegu? Karrikirin bertan bada. Bai, diska saltzen diren toki apur horietan. Katakraken badago, karrikirin badago. Elkarren pentsatzen egongo dela. Bestela Rabal Gaztelupeoko txaken ere bai dago. Web badago eta berehala bidaltzen dute. Egunen aitaren Miarritzeko lagun batek esan zidan 2 egunetara etxan zuela. Miarritzen. Eta informazio gehiagorako dago webguneren bat joal dezakegun hori lekuren bat edo sare sozialak? Bai, sare sozialetan daukuna da Twitter, Instagram, Facebook eta hori dena, ez? Web horriarena... Lurpekariak jarriz gero? Bai, azaltzen da informazioa. Eta Rabalen pagina, Gaztelupeko txaken paginan badago ere. YouTubeen badaude bideoak ere bai, ikusi daitezke, zuzeneko kontzertutakoak. Bilatuko zaituztegu. Bale. Eskerrik, mila esker Nerea eta Jon gurekin izateagatik. Zuei, mila esker. Hurrengora arte. Guztia gaurkoz, eskerrik asko hor egoteagatik, Saloa Telebista aukeratu izanagatik eta bihar ikusiko dugu berriro elkar, orduan bihar arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.